Garai batean Bilboko taberna guztietan zeuzkaten txikito edalontziak. Zazpikaleetan dagoen Begoñako amaren irudionek berak, txikiteroen amak eskuan du basoa. El baso del txikitero era ese, que pesaba no menos 600 gramos. No? 600 gramo baino zertxobait gehiago pisatzen ditu edalontziak eta pisu honek hain zuzen ere txikitoreei pultsoa mantentzen laguntzen diela esaten dute hainbat ardo hartu ondoren. Tamaina handikoa da edalontzia, baina 12 zentilitro besterik ez dira sartzen bertan. Gaur egun tabernetatik desagertu eginda. Venían 5 chiquitos, 10 chiquitos y la gente cantaba lo que se ha oído tradicionalmente, sí. O sea, yo lo he vivido, lo he visto. 19. mende bukaeran hasi ziren edalontzi hauek erabiltzen eta Victoria Eugenia erreginaren bisita bati esker modan jarri ziren. Para gasajarla, llenan la villa de Bere omenez kaleetan kandelak pizten dira txikito basoetan. Una vez finalizado el evento, bisita bukatzen denean edalontzi horiek tabernatan banatzen dira. Para el evento, Bizkaiko Bikrila enpresak baso hau berreskuratu nahi izan du. Interneten dago salgai edo Bilboko tabernetan 7 euroren truke txikito batean eta basoa etxera eraman ahal izango dugu.